Tarte hau Tolosako Peoiotetxeak RCZ kotxearekin babesten du. Tolosako San Esteban auzoan, Tolosa Motor. Larun batean ospatu zen, Hirurako ikastolak antolatzen duen 7. Ñañarri Rally Sprinta. Guztira, 70 autok parte hartu zuten, eta Euskadiko Rally Sprint lehiaketarako 3. proba izan zen. Ibilbidea, alegian hasi, orendain eta baltizketa zeharkatu eta mezketaraino izan zen. Nik uste 70 buelta hortan ibil izan dudala gehien txunetan, urten bat izan zen, 80 hola aiatu ginena, baina pixkate berez izan zen urtegua. Ibilbidea mantentze du lehengo behan. Urte bat izan zen buelta eman geniona, segurtasun arrazoi batzungatik, baina kontuatu ginen lehen bezala hobetu zeola eta urteroko legez alegin hasi eta mezketan buketu. Sailkapen orokorrean, Aingeru eta Angel Castro izan ziren denbora onena egin zuten lehiakideak. 2. postuan, Gorka Antxustegi eta Xabat Urresti gelditu ziren. Bi bikote hauek, 3 txandak 6 minuturen azpiti bukatu zituzten. Sailkapenean 3. Matxin Bilares eta Andoni Blas izan ziren. Honetaz gain, 2. itzulian Rafa Diazek istripo izan zuen. Kotxea errepidetik atera eta itzuli batzuk emanda menditik behera metro batzuk erori zen. Ez zen ezer larririk gertatu. Ondorioz, lasterketa geratu egin behar izan zuten. Bestalde, 3. itzuliaren hasieran ikusle talde bat ibilbideko lehenengo kurbandian arazoak sortzen hasi zen. Komisarioen arauak apurtuz eta 3. itzulia ia ordu bete atzeratu zen. Gauza garrantzitsua da komisario lana. Segurtasun aldetik azkenean makina hauek zirkuitun dabiltzanen bakigu ze abiaduratan ibiltzeian eta ze eragin dezaketen. Orduan, guretzako oso garrantzitsua da komisarioak formatzea eta komisario behin lana ondo itea eta jendeak komisario edik aso itea, klaro. Normalean bai. Izate jo hor arazo batzuk paiatan, lehendabiziko pare bat paia badaude. Jendeak ikustatzen zaio paiatan egotea eta emozioekin da bat eta beste, ez dituz guk nahi bezain ondo errespetatzen arauak, baina Sari banaketa gaueko 10:30 inguruan izan zen Ruta 33ko aurrekaldean. Tarte hau Tolosako Peoiotetxeak RCZ kotxearekin babesten du. Tolosako San Esteban auzoan, Tolosa Motor.